bigarren egoera da, eta materialak hauek dira. Paper zati bat, edalontzi txiki bat, eta edalontzi handi bat urez beteta. Egoera horrela egiten da. Papera sartzen dugu edalontzi txikiaren barruan, zapalduta, horrela. Eta jauzten ez denean, sartzen dugu edalontzi handiaren barruan urez beteta. Eta orduan, papera guztiak dugako zen, baina ateratzen dugunean, papera ez dago guztita, lehor dago. Eta orduan, hau gertatzen da, ura eta paperaren artean airea dagoelako, eta orduan, airea espazioa okupatzen du.